Martxoaren 21a arrazakeria eta diskriminazioaren etnikoaren eguna izan zen. Eta bere garrantziari buruz hitz egiteko Ijitoen idazkaritzatik Itziar Bikuña etorri da. Ez da bere lehendabiziko aldia hemen, eta gaur esan bezala martxoaren 21an izandako ekitaldiari buruz hitz egingo du. Arratsaldeon, Itziar. Arratsaldeon. Bueno, konta iguzu, zer ospatu zen martxoaren 21 horretan? Ba, martxoaren 21an arratza bazterkeriaren kontrako eguna ospatu genuen. Eta, bueno, kaleko ekintza bat egin genuen, pixkat jendea jakin dezan egun hori ba, ospatzekoa dela edo oroitaraztekoa. Eta ba, bazterkeriaren aurrean zerbait egin behar dugula. Nazioarteko eguna da. Bai, nazioarteko eguna da. 1976 urtetik ospatzen da. Eta, bueno, Goafrikan manifestazio batean 1979 pertsona hil zituzten 1960an martxoaren 21an apartheidaren kontra borrokan zeudela eta horregatik ospatzen da egun hau. Eta ospatzen da egunez, urte horretatik aurrera? Bueno, 6 urte geroago ezarri zen egun hori oroitarazteko, ez, gertatutakoa. Eta, bueno, zer egiten da normalean? Oroigarri bezala funtzionatzen du ez, azkenean ez delako ahaztu behar gai hauek eta konpondu behar direlako? Hori da, jakin behar dugu pixka batez, bazterkeria oraindik pairatzen duten pertsona asko daudela, bazterkeria gure inguruan sentitzen dela, eta horren kontra zerbait egin behar dugula, bai pairatzen duten pertsonak eta bai gizarte osoa. Horiek dira orduan egunaren helburu nagusiak. Hori da, bai. Baina urte osoko lana da ere, azkenean ez da egun bakar batetan konpontzen. Hori da, gu Ijitoen idazkaritzako fundaziotik urte osoan zehar, bueno, 2013an ja jarri genuen martxa programa bat, non bazterkeria sentitu duten, bueno, arraza bazterkeria sentitu duten pertsonak lagundu. Ez? Gure helburua bada pertsona horiei laguntza eskaintzea, haiek jakin dezaten zer den bazterkeria bazterkeriaren aurrean egin alduguna, ez? Eta, bueno, prozesuren bat martxan jarri nahi baldin badute, bazterkeria sentitu dutelako Ijitoa izateagatik, beltza izateagatik, edo musulmana izateagatik, adibidez, pues, gure laguntza eskaintzen diegu. Orduan, zerbitzu konkretu bat duzue horretarako? Bai, hori da, estatu mailan eskaintzen den zerbitzua da, hemen Nafarroan zehar eta Gurutzegorriarekin eskaintzen duguna, eta, bueno, bai arraza diskriminazioa sentitu dutenek, bai gizarte guztia etor daiteke zerbitzura, pixkat ezagutzeko, ez, gertatzen diren bazterkerien aurrean zer egin dezakegun. Eta zen nolako kasuak ikusten dituzue? Ba, gehienetan agertzen diren kasuak badira zerbitzuetara edo gehien bat tabernetara, adibidez, edo pisu bat alokatzerakoan, pues, jendeak aurkitzen duen zailtasuna, ez? Diskoteka batera joan nahi izatea eta, ez, jode, pues, Ijitoa zara ezin zara sartu, edo pisu bat alokatzera joatea, eta eskatzen diren baldintza guztiak izan da, ez? Ba, azken momentuan, esaten dizutenean, ez ja alokatu dut, edo beste familia bat etorriko da. Olakoak izaten dira gehienetan sufritzen dituzten bazterkeriak. Eta zer da horren atzean, zergaitik gizarteak du ezakit jarrera hori? Ba, askotan ikuste izaten dela, ezagutzen ez ditugun kulturei dugun ezakit beldurra edo ez ezagun egiten zaigula eta aurreiritzi asko ditugula. Inguruan ditugun beste kulturak ezagutu ordez, aurreiritziak sinesten ditugu, inguruan entzuten ditugun gauzak sinesten ditugu, eta, bueno, pues, agian egin behar dugula, ezakit, pixkat gehiago sakondu, eta ikusi pues, munduan ez denetarik dagoela kultur guztietan, eta kultura batekoa edo kolore batekoa izateagatik, pues, ez zarela, ezakit, lapurra edo respetu falta izan behar duen pertsona edo lagu zerbait. Bai, azkenean guztiak izakiak garela. Hori da, bai. Eta zuen gana joaten direnean, gero hor nola sartzen zarete zuek?
Ba, guengan etortzen direnean, askotan, ba, ez dakit oso ongi zer egin dezaketen, ez? Ta galdetzen digute, pues, hau gertatu zait, eta ba, ez dakit zer egin. Guk eskintzen dieguna da, lehenengo momentuan, alduten informazio gehiena eskatzea eta ekartzea, testiguak baldin badaude hobe, eta informazio guzti horrekin azaltzen diegu ze bide dituzten. Batzutan edo askotan bakarrik egin nahi dutena da, pues, denuntziantzeko bat jartzea edo salatzea publikoki gertatutakoa, baino ez dute epaiketarik egin nahi eta ez edo salaketa firme bat jarri nahi baizik eta pues gizarteak ezagutzeko gertatutakoa, eta beste kasu batzuetan pues nahiago dute aurrera jarraitzea eta bueno, ja epaiketak edo gertatu beharrekoa gertatzea, ez? Eta bueno, beti etortzen den pertsonak badauk aukera edo zein momentuan esateko bez, ni onaino edo ez dut honekin jarraitu nahi eta gu gehien bat bada pues, laguntza hori ematea, ez? Eta 60ko hamarkada horretan gertatutakoa, bueno, orain pasa dira 50 urte baino gehiago eta oraindik jarraitzen dugu arazo hoiekin, hauekin gizartean. Bai. Hala da, asko aldatu da gizartea, baina oraindik ere asko dugu aldatzeko, eta guztiok onartu edo onartu baditugu aurreiritzi asko askotan, eta bueno, pues, asko dago aldatzeko. Hmm. Bai. Egun horretan, ze nork hartu zuen parte, nork? Ba, egun horretan, bueno, kaleko ekintza bat egin genuen, San Frantziskoen parantzan, eta ba, ipine genuen tenderete moduko bat, eta tenderoter horretan, ba, San Frantzisko parantzatik pasatzen zen jendea, bere mezuak jarri altzituen, ez? Bazterkeriaren kontrako mezuak. Egun horretan, ba, Ijiton Idazkaritzako Fundazioa, Zehar eta Gurutze Gorria plazan egon ginen, eta mezu asko jaso genituen, jendea pasatzen zen, galdetzen zuen, ea zertan ari ginen, asaltzen genien, jende asko ez daki egun hori ospatzen dela, eta, bueno, mezu asko jartzen zituzten, gehien bat, ba, mezu gehienak guztiok pertsonak garela esaten zuten, ez? Ba, pertsonak garela eta guztiok tratu berdina, eskubide berdinak ditugula, eta tratu berdinak jaso behar dugula. Eta, orduan beraiek ere aktiboki parte hartzen zuten? Bai, hori da, pixka bat zen, ba, gizartea egun hori existitzen dela esagutzeko, eta egun horri buruz ze iritzi duen jakiteko ere. Eta nola, orduan, hori antolatzerak orduan eta ere egun berean, Gurutze Gorria, bueno, kolaboratzaile ezberdinak hartu zenuten parte. Bai, Nafarroan ba, guk dugun zerbitzua Gurutze Gorria eta Zeharrekin dugu, orduan ekintza hori elkarrekin egin genuen, bai. Eta nolakoa da elkarlan hori? Ba, oso polita, azkenean, ba, fundazio ezberdinen artean lan egitea, oso polita da koordinatzea, guadibidez, gehien bat Ijitoekin egiten dugula, orduan beste kolektibo batzuen errealitatea esagutzeko aukera ere ematen digu, eta oso polita, oso bai. Baina azkenean ez bakarrik Ijitoei zuzendutako eguna, baizik eta da arrazakeriari buruz edo zein. Bai, arrazakeriako bazterkeria sufritu den edonork, edonori zuzendutako eguna eta zerbitzua ere. Zerbitzua zuena, naiz eta Ijitoen idazkaritza izena izan. Bai, gehien bat, bueno, gu koordinatzen dugu eta ikusita dago ba, salaketa gehienak Ijitoen kolektibotik eginak daudela. Oraindik badelako ba, ez, komunitate edo kolektibo bat bazterkeria asko sufritzen duena. Lan munduan, etxe bizitza bilatzerakoan, edo posorita barnetan sartzerakoan, eta bar. Eta salaketa gehienak ba, Ijitoen kolektibotik ditugu. Baina guztion artean egiten dugu lan, elkarrekin, eta vamos, gizarte osora zuzendutako zerbitzua da. Eta gero, kolektiboaren, bar, bueno, Ijitoen artean ere, ematen da agian gehiago emakumezkoen gan, edo ikusten alda hor ere ez dakit? Ba, orokorrean, emakumeek egoera zaila dute, eta emakumeengan askotan ematen dena agian da pues, tabernetan edo dendetan daudenean ba, askotan ez, pues, haien atzetik denbora osoa ibiltzen direla, ea lapurtzen duten edo, eta alako gauzak,
Baina, eta gero gizonezkoek, ba, askotan lan munduan ere, pues, gizonezkoek dira gehiago pairatzen dutenak, edo etxe bizitza bihatzerakoan familia osoa da, askotan egoera hau sufritzen duena. Bueno, zer gelditzen da oraindik egiteke, zer aurre pausu eman, bueno, aurre pausu guztiak, hau berriro ez gertatzeko, baina... Ba, oso garrantzitsua da, ez, hezkuntza txikitatik lan egitea, kontuan hartzea ba, guztiok pertsonak garela, pertsona onak eta txarrak edo, ez, edo gauza onak eta gauza txarrak egiten ditugunak edozein kulturan daudela, ez, eta, bueno, ez ditugula entzuten ditugun aurre iritziak edo beste pertsonen, ez, gertaerak asko, eta joe, ba, niri hau gertatu zitzaidan, edo, bueno, pues, kontuan hartu behar dugula ere, gertaera bat dela, ezin dugula, esan, pues, egito batek egiten duena guztiek egiten dute, edo musulman bat egiten duena guztiek egiten dute, edo lako gauzak, eta gehien bat, elkarrekin ezagutzea. Azkenean, beste kultura eta kolektiboak ezagutzerakoan konturatzen zara, pues, gizarten iritzi horiek, ez dutela fundamenturik edo... Eta hezkuntza orduan oinarria. Hori ba, bai. Ze, umeen gan adibidez ikusten da ere, ez dakit, eskoletan edo horrelako kasuak dituzue? Umeetan txikiak direnean ez da nabaritzen elkarrekin jolasten dute denek, ez dira olako bazterkeriek nabaritzen, eta gero gutxinaka helduak egiten direnean, eta edo... Nera bezarora iristen direnean, ez, ikusten da askotan nola errepikatzen dituzten etxean edo kalean entzuten dituzten esaldiak, nahiz eta fundamenturik ez izan edo benetan hori ez sentitu, ez, entzuten dutena errepikatzen dute. Orduan kontuan izan behar dugu eta pixka bat ikusi aber gure ere, gure hitz egiteko modua zaintzea, ez, eta zenolako esaldiak edo esamoldeak erabiltzen ditugun, txisteak eta olako gauzak. Bai, azkenean kulturak sortutako zerbait dela. Naturala dena da, azkenean guztien artean jolastea edo ongi egotea, ez? Hori da, bai. Bai. Bueno, nola jakin dezakegu egiten duzuen lanari buruz? Ba, bueno, badugu webgune bat, non, bueno, agertzen den pixka bat zerbitzu honetan egiten den lana, asistencias a víctimas de discriminación.org, deitzen da. Eta gero ere badugu doainik den telefono zenbaki bat, 900-20-50-51 eta bertara, bueno, deitu dezakete, bai diskriminazioa sufritu duten pertsona guztiek, eta bai, bueno, edonork deitu dezake, pues, galdetzeko ez, ba, ikusi dut nola pertsona bat diskriminatu duten, edo baztertu duten, ezakit, beltza izateagatik, orduan honen aurrean, zer egin dezaket edo nola lagundu dezaket, eta bar. Bai, salatzeko ez, eta... Hori da, bai. Bueno, ez dugu aipatu, baina lelo baten azpian egin zenuten guztia ez, egun antolatu. Bai, leloa bazterkeriaren aurrean ez izildu izan zen, eta pixka bat hori esan nahi du. Bai, bazterkeria sufritzen dutenek, bai, gizarte orokorrean ez garela izildu behar olako gauzak ikusten ditugunean edo bizitzen ditugunean. Bai, azkenean guztien lana dela. Hori da, bai. Gizarte bezala ere aurrera egiteko. Hori da. Ba, mi esker itziar etortzeagatik. Bale, mi esker zuei. Eta hurrengora arte. Bai, mi esker.